zure kabezerako medikoaren izena badakizu? Ez, temporara direlako, orduan ez dakit. Zein da zure etxeko hizkuntza? Erdera. Eta lanekoa? Nahaztuta, erdera eta euskaraz. Inoiz lapurretarik egin dizue? Ez. Beldurrik izan duzu inoiz gauez etxerako bidean? Bai. Zaintza lanik egitea egokitu zaizu? Bai. Alokairuan edo jabetzan bizi zara? Alokairuan. Zer kotxe duzu? Nissan Qashqai bat. Terrazetan erretzea debekatu behar da? Nik uste dut baietz, hobeto izango da denagatik. Gutxieneko soldata propio bat izan behar du Euskadik? Nik uste dut soldatak igo behar dugu denak. Internetez erosketarik egin duzu? Ez asko. Sakelekoak debekatu behar dira eskoletan? Ez, nik uste dut debekatua ez da okerarik ona, onena. Eta, zinema ala plataformak? Orain plataformak.